Txara arroa behean dagoen elikagai denda da, egunerokotasunerako oinarrizko produktuak eskaintzen dituena. Parte hartza oinarritzat eta elikadura burujabetza helburutzat hartuta. Herritarrek herritarrentzat sortu zuten Txara kooperatiba, eta bizirauteko guztien beharra du. Txara Arruebeko plazan dagoen oinarrizko elikagai eta oinarrizko produktu ezberdinekin osautako denda da, eta garrantzi berezia emateio bertako eta sasoiko produktuen kontsumoai. Proiektu hau aspalditikan zebilen hemen herritar batzun buruan, baina esango deu pandemi garaian hasi ginala pixkate forma hartzeko asmoakin, eta hortako iraurri berritzenea jo genuen, eta haien laguntzakin pixka forma eman, eta Txara kooperatiba txikia sortu genuen. Gero auzolanean denda egokitu genuen, eta 2021ko maiatzak 15 atiak ireki egin dituen. Txaran izaera edo iteko modu ez da zerotik hasitako gauza bat, ez da kontu berri bat, baizik eta da pixkat aurretik datorren nolabait ibilbide baten parte bezala, ez? Azken finean Arrua beti izan daneko parte hartzailea eta hemen ekimen eta ezberdinak india. Orain urte batzuk ere prozesu parte hartzaile bat jarri zan martxan, herriko espazio desberdinen inguruko pixkat beharrak ikusteko eta zein daiteken ikusteko. Horren baitan adiezatea zan Sakulupe parkia, elkargunia, gimnasioa edo bestelako lokalak eta horien erabilerak. Baina gero paraleloki ere, bazen denda horren idea, ez? Eta aspalditik ere denda bat bertzula neko argi zeon. Eta galdetegi bat ere zabaldu genuen, herritarren artean pixkat hori hobeto identifikatzeko. Eta galdetegi hortan ikustezan, zehola bai, beharra, elikadura denda batentzako, eta horrek ere lagundu zuen pixkat identifikatzen, nolako denda edo ze produktuta saldu berko liazken, eta bar. Azken finean, negozio bat edo negozio huts izatetik haratago ez, Txarak bilatzen duelako beste zerbait izatea, eta herria zerbitzu bat eskaintzia, betire, eta igual herrian izarekin lotuta ez, bertako biharrei, bertako baliabideekin aldan enean erantzun ahal izatea, ez? Kanpotikan datozen enpresak edo izan berrian, benetan bertako jendeak itea gauza hauek, ze bertako jendeak ere daki onduena zer berdan eta nola eman herritarrei, ez? Orduan Txara ere pixkat bide horretan ikusten dugu, bertako lanpostuak sustatuz, bertako hornitzaileekin ere lan eginez, edo inguruko ekoizleekin lan eginez, bazkideen ere parte hartzia sustatuz da hola, ez? Alde horretatik ikuste dugulako. Tokiko beharrak onduena tokiko herritarrek eta gu geuk asetzen diteula. Eta zentzu horreta ikuste dugu, Txarak horretaz aparte ere ez, nolabait herrian ere bizitzan ere egiten duela, ez? Beste negozioekin eta batea, pixkat ekarpen hori egiten diola Arruai, leku bizigarriago bat izateko. Hasieratik argi genekan proiektu kolektiboa izango zala, eta orduan ez genuela nahi negozio eredu ohiko baten baitan antolau denda. Orduan kooperatiba izatea erabaki genuen, eta kooperatiba elkarte txikia izan bertzun, jende gutxi ginelako, eta orduan bazkideen artean hasi ginen hori, lau bazkideen artean hasi ginen martxan jartzen, eta lan elkartuko kooperatiba da, horrek esan nahi du langile geanak dakaula gainerako bazkideak baino erabakimen gehiago, teorian. Gainea, irabazi asmoi gabeko kooperatiba bada, eta horrek esan nahi du, irabaziak baleude gure jardunean, ez diala gure poltsikoa jongo, baizik eta proiektuan berri inbertituko diala edo bestelako ekimenetan. Orduan ikuspuntu sozial hori daka baita ere kooperatibak, ez da negozio huts bat ez da denda eta salmenta bakarrik, eta nahi dugu herriak, arruarrek bere sentitzia denda, orduan nahi dugu jendea implikatzia, hortako bazkidetza beti irekita egon da, eta bazkide egiteko 50 euroko ekarpen batekin nahikoa da, hortik gora ekarpen borondatezkoak ere egin daitezke. Eta, bazkidengan konfiantza nahi dugu adierazi baita, adibidez, giltza utziz, denda erabiltzeko itxita daunean. Eta, bestelako konpromisoik ez du eskatzen, urtean behin itea batzarra, eta hor gure kontuak eta saltzeiteu. Eta, bestela animatzeiteu herritarrak, denda bere sentitzea,
ideak ematea, nahiko luketena dendan ikusi guri adieraztia, eta guk azkenean herriantzako zerbitzu bat nahi dugu eman. Elikaduran burujabetza kontutan edukita, nik 3 arloa aipatuko nituzke garrantzitsuak. Bata da, non erosten dugu, non egiten ditugu gune eguneroko erosketak, edo komertzio handitan jabea bakarra edo partikularra dena etekina, ahalik eta etekin gehiago atera nahi duna, edo txara moduko komertzio baten, kooperatiba txiki bat dana, irabazi asmori gabeko kooperatiba bat, eta noizbait irabaziak baldin baditu kooperatiban bertan egin beharko litzake inbertsioa edo inguruko gizartean zerbitzu sozial bat bezala erabiliz irabazi hori. Gero baita ere garrantzia ematen diogu garaiko produktuari eta gertuko produktuari. Honek esan nahi du zer erosten dugun. Eta gu saiatzen gara produktu guztiak ez da posible, autonomia dendan autonomia pixka bat mantentzeko, baina gertuko produktuari ematen diogu garrantzia, non dakigun ze produktu den, zein den ekoizlea eta nola ekoizten den produktu hori, eta baita ere garaiko produktuari garrantzia emanez. Eta 3. arloa izango litzake ze kopurutan kontsumitzen dugun, edo zenbat erosten dugun. Gure ereduan ohituta gaude, gehien bat zentro komertziala handitan da, behar izan edo ez izan produktu minimo batzuk eraman behar dituzu etxera. Adibide bat jogurrekin, nahi edo ez nahi, 4 jogurren paka eraman behar duzu edo 8koa. Hemen aldugu banan-banan erosi, bertako produktua banan-banan, edo granelak ere aukera hori ematen dizu, bai labadorako xaboian, edo arrozan zergaitik erosi behar dut, kilo bat arroz 200 gramokin nahikoa baldin badut. Honek jasangarritasunakin ere kriston lotura dauka, zeren behar ez dudana bota ingo dut. Orduan, produkzioa alde batetik handitzen dugu, gero etxean botatzeko. Pixka bat horrei 3 arlo horiei guk eman diogu garrantzia.